elkarteetan mugitzen dielako eta beste era batera. Hori ere anitza izango zen. Noski. Eta hori ere prozesuan bertan nabaritu da, World Cafean bertan parte hartu zuten elkarten perfila oso berezia zen, igual esan duzuenaren hildotikan, kale dinamiketara ohituta dagoen elkartek hartu zuten bereziki parte bertan, ez? Egia da, gero antolatutako saioetan, alako saio intimoagoak izan direnak edo, bestelako perfileko elkarteak etorri direla, baina bai, aldaketa edo ezberdintasun hori argi nabaritu da prozesuan zehar ere. Beti ere, baloratze aldera, bakoitzak egiten duen lanak, beste balore bat, balio bat, erantsia hartzen duelako. World Cafe horrekin, Gorka, zerbait gehitzeko gogorik, edo World Cafe horrekin, plaza hartze horrekin egin zuten... Intentzioa gehien bat zan hori plazaratzea ere, bai, ez? Ez izatea berez proiektua zegoen pentsatuta gauza itxi bat bezala, baina bai ikusi gendun plazara ekarri bertzala, ez? Ez bakarrik elkartekin lana egin, baizik eta herritarrek ere ikustea elkartekin lanean ari ginela, ez? Nik uste intentzioa hori izan zala plazara ekartzeako. Eta kulturarteko topaketa haiek norbanakoak bere jatorria, bizipenak, emozioak barne egintzen duten udal, aretoan, plenoan egintzen duten beste topaketa hori, nola zer irudikatzera zetorren? Bai, hori ikusten eginen pixka bat fasetan oso azkar genijoala, ez? Egin genitun lehenengo fasea elkar ezagutza, gero aitortza, ezagutu ondoren aitortza, eta gero elkar bizitza, ez? Eta hiru fase horiek edo planteatzen ditugu. Ikusten genuen ja oso azkar genijoala, ez? Ikusten dugu beti ere bueltatu bergeala lehenengo fase horretara, elkar ezagutza horretara. Eta elkar ezagutzeko lehenengo personan ikusten genuen hitz egin bergendula batzuen aldetik hori migrazio migratzeak zer ekartzen zuen bakoitzari migrante batentzako edo bertan bizi zen betidanik bizitako batentzako zer zen migrazio hori, ez? Eta baita ere gero herrian nola bizi zen, ez? Kultura bakoitza. Bi ikuspegi horiek landu bergenitula eta sakondu bergendula. Horregatik pixka bat bururatu zitzaigun egitea biltzea, ez dakit zama pertsona izan zian, 10 bat, 8 bat pertsona, perfil diferentetakoak, etorriak, bertakoak, eta kontatzea beraien esperientzia. Eta entzutea, ez lehenengo ezagutzeko lehenengo fase horretan entzutea da importantena.